Kaixo, ongi etorri enpresarian telebistaren elkarrizketa saiora. Dakizuen bezala, bai Euskarari elkartearen proiektua da enpresarean, eta proiektuaren helburua da Euskaraz lan egin nahi duten enpresen eta profesionalen arteko harremana eta elkarlana sustatzea. Bai Euskari komunitateko entitateak ekartzen ditugu saio honetara, eta gaurkoan etraren txanda da, eraikuntzaren arloan ikerkuntza, garapena eta berrikuntza lantzen duen lehen enpresa unitate bezala aurkezten dute beraien burua, eta eraikuntzaren inguruko ikerketez, materialez eta beste hainbat kontutaz aritzeko hemen dugu gurekin, Jon Zubizarreta, Etrako 4.0 prozesu arduraduna. Kaixo, Jon. Kaixo, eguerdion osoa. Etra eraikuntzaren arloan, ikerkuntza, garapena eta berrikuntza lantzen dituen lehen enpresa da. Noiz sortu zen eta ze beharretatik abiatuta sortu zenuten? Bueno, 2021 urtean sortzen da, eta etraen berezitasuna, hori azken finean, ikerkuntza eraikuntza arloan ez dago oraindik oso errotuta, baina bai daude azkenean enpresak urte asko daramatzatena hori egiten. Gure berezitasuna eta gu lehenengo izaten ari garen arlo hori da IGG unitate bat sortzearena. Enpresa unitate bat, Euskadiko ikerkuntza sareko parte garenak, beste zentro teknologiko askorekin gaude bertan, eta beste sektoretako ere IGG enpresa unitateekin. Eta, azkenen finean ikusi zen, eraikuntzak generalean, gaur egun ere arlo guztietan gertatzen zen bezala, berrikuntzaren beharra duela etorkizuneko erronkei aurre egiteko. Azken finean, pixkanaka hobeto ulertzen goaz, nola dan produkzioa eta nola dijoan, biosferak nola erlazionatzen den zea pixkat gure rekursoekin, eta dauzkagun baliabideak nola dian mugatuak, eta hortaz horrek, sekulako behar zientifikoa jartzen ditu mai gainean, gero komentatuko dugun bezala, bai materialetan, eta bai efizientzia energetikoan, eta digitalizazio aldetik ere optimizazio arloan, aurrera pausoak emateko behar bat jartzen du mai gainean. Hortaz ikusi zen, Moyua taldean, azken finean Moyua taldea enpresa ezberdinek osatzen dute, enpresa horiek ere balio kateko eremu nahiko zabal bat hartzen dute, azken finean badaude bai eraikuntza eta eraispeneko hondakinak kudeatzen dituen enpresatik, arrobiak izatera, hau da materiala irteten den momentutik, hondakin horiek kudeatzerainoko bide guztia dauka barne Moyua taldeak, eta hortaz ikusi zen, halako EIG unitate batekin, sinergia interesgarriak egin zintezkela eta aurrera pauso honak eman daitezkela sektorean. Zuen ikerketa ildoak edo zeintzuk izango lirateke? Nagusiki bi areetan banatzen dugu, digitala eta ekonomia zirkularrekoa, 4.0 prozesuak deitzen dioguna digitala. Zehazki gero ekonomia zirkular hortan ere bi banaketa egiten ditugu, alde batetik ekomaterialak eta bestetik ingurumen zientziak. Hola gainetik esatearren, gure 4.0 prozesuko arean, 4.0 eraikuntzara orientatua, baina baita ere, esan dugun bezala, hondakinen kudeaketara bideratzen dugunez gure lana ere, 4.0 prozesuak generalean bezala izendatzen dugu. Azken finean behar duguna da, naiz eta oraindik oso oinarriko prozesu batean egon, digitalizazioa besarkatu eta hortaz egun arte bai eraikuntzak eta bai sektore ezberdinak izan duten funtzionatzeko era pixkat aldatzen. Hori ja azken urteetan asko nabarmendu da eta hortaz prozesuak digitalizatzeko ERP-etatik abiatuta, aurrerapenetara eta gemelo digitalak egitera, biki digitalak ditzen zaienak, eta egitera arte. Bestalde gure ekonomia zirkularreko arloan, ekomaterialak badira gure puntu potenteetako bat, azken finean gaur egun material gehienak, eta orain arte ukidan ekonomia linealagatik, zuzenean arrobitik eraitsi dira, eta gero hauek erabilita gero, zuzenean ja hondakin bezala izendatu dira, hortaz, sekulako lana daukagu, hondakin bezala izendatutako material horiek guztiak, guk berriz baliabide bezala erabiltzeko material berriak sortzen, eta prozesu berriak ere, material horiek batzuetan degradazio bat sufritu bai dute, eta hortaz guk, prozesu ezberdinen bitartez,
moldatu ditzazkegu berriro ere material bat egiteko osagai bat izan daitezen. Gero ingurumen zientzietan, azpimarratzekoa da lur kutsatuen arloa, Euskadik jasan duen industrializazio maila altuagatik, eta leheno zeuden kontrol urriengatik isuriteak eta kontrolatzeko, azken finean lur kutsatu asko daude, gehienetan olioak izan daitezke edo metalak, eta hortaz guk lur horiek berriro erabilgarriak izan daitezen, metodo ezberdinak ikertzen dihar dugu lanean. Aipatu dituzu hainbat ikerketa ez, ez dakit honek ikerketa hauek guztiek pentsatzen dut onuraren bat ekarriko dutela gizartera, zein onura nabarmenduko zenuke? Bai, azken finean esan bezala, oinarrizko onura da, orain etorkizunean datozen erronkak, serioak direla, azken finean, hori erabili ditugu baliabideak, infinituak balira bezala, literalki, baina orain ikusi da hori ezin dela izan, beraz arazo hori guztiona da. Azkenean arazo horrekin gehien erlazionatzen direnak, enpresak dira, haiek dira produktuak ekoizten dituztenak eta abar, baina gizarte osoen arazoa da, denak bizira garelako ibai berdinotan, denak behar ditugulako baliabide berdinak gure behar basikoenak betetzeko, eta hortaz, asmoa da, gizarteari baliabide horien erabilpen nola da, responsableago bat ematea, nolabait, eta denona den biosfera zaintzeko asmoarekin. Hortaz, naiz eta gizarteak zuzenean agian ez den kontziente izango jasongo duenaz, desde logo hemendik epe luzerako apostu bat da, eta etorkizunean horrek egingo duena da, ikerkuntzan apostu egiten duten lurraldeek, kapazitate handiagoa izango dute halako, ezbehar edo aldaketa handiei aurre egiteko. Orain ze ikerketetan edo ari zarete, ez dakit adibideren bat emoteko moduan zauden? Leheno komentatu bezala, hainbat area dauzkagu irekita. Hala proiektuen adibide batzuk esatearren, adibidez, Orsa Moyua taldeko enpresetako bat da, asfaltoa fabrikatu eta gero estenditu egiten du karretera berriak egiteko, eta adibidez, bertan digitalizazioa aplikatzen ari gara, obrako parametroak neurtzen denbora unean une, hau da, ze temperatura egin jarriko dugun asfaltoa, eta gero datu horiek guztiak erregistratzen, biki digitalantzeko bat egiteko obrarena, eta ondo jakiteko etorkizun batean, gertzen direnean fisurak edo arrakalak eta karreteretan, ondo aztertu alizateko benetan, ze temperaturekin esten dituzen hau, ze kompaktazio maila eman zitzaion, horiek diralako adibidez, asfaltoan parametro garrantzitsuak. Proiektu hori bideia deitzen da. Gero badaukagu ere beste bat interesgarria lurren inguruan, polilur deritzona, eta bertan, esan bezala, lurrak kutsadura desberdina izan dezakete, kasu honetan olioetan oinarritzen gara, hidrokarburoetan, petrolio isuriteak eta abar. Eta hortaz, frogatu nahi duguna da, ea ze mikroorganismo kolonia desberdinek, ea nola ze kapazitate daukaten kutsadura hori jateko, ze hala da literalki, haiek elikatu egiten dira kutsadura hortaz. Orduan izan behar dezuna da, atmosfera lur horrek eduki behar du etzetasun parametro batzuk, CO2 parametro batzuk, onak direnak mikroorganismo horien bizirauterako, eta hortaz, tratamendu berri ez aparte, hori azkenean hemen ere polita dena da nola elkartzen diren digitalizazioa eta ekonomia zirkularra, ze, sensore sistema baten bitartez, guk jakin dezakegu, lurrean zetasun dagoen, edo zenbat elikadura dagoen mikroorganismoentzat, eta hortaz parametro horiek ondo mantendu, eta ikusi ze errendimendu dauzkaten prozesu horiek. Zuek bai Euskari elkarteko kide zarete, ezta? Ez dakit euskerak zuen arloan edo zuen enpresan zein leku duen edo zein pauso ematen dituzuen, ez? Euskara bertan txertatzeko. Erronka handia da. Ze azken finean guk ikusten dugu, nik uste pixkat Euskal Gizartean isla dela ere,
Hemen asko erabiltzen dugu euskara gure artean hitz egiteko, bilerak egiteko, eta abar, baina noski, azken finean ikusi beharra dago, adibidez beste enpresa batek ez balin daki euskaraz. Edo guk asko komunikazio handia daukagu email bidez enpresekin, kopian dagoen jendeak balin badakizu baten batik ez dakila euskaraz, azkenean asko jotzen dugu gaztelerara. Eta naizta gure lan ingurumena oso euskarakoa dan gure artean euskara hitz egiten dagulako, gero benetan proiektuen memoriak eta abar, handi batean gazteleraz egiten dira. Hortaz, nik uste dela, da ezkagula erronka eta egoera oso antzekoa, kalean edo zen arlotan ikuste daitezkena. Piskat, diglosi egoera hori, zeinetan azkenean garrantzizko gauzak tamalez oraindik oso zaila den errotik euskara hutsean egitea, baina, hor dira dugu, eta gaina pixkanaka, oain agertu dian erraminta traduktore neuronal eta hauek, asko lagundu dezakete. Ze gu hain hasi gira, batzutan normalean mail bat gazteleraz idatzi behar badezu uler dezaten, euskeraz idatzi dezakezu, gero, Ctrl-C, traduktorera sartu, eta jabean jartzen diezu hor itzulpena. Edo inkluso, mail hori jasotzen duenak, errez sartu dezake ere itzultzaile batera, eta azken urteetan atea dian itzultzaileak oso potenteak dira, eta esan ematen dituzten itzulpenak, nik uste oso zuzena dira, generalean. Zuek bestela zen neurri edo hartu duzu euskara txertatzeko enpresan? Bastante naturalki atera da, ez dugu neurri zehatzik behar izan. Azkenean hemen juntatu gana da euskal eriztun asko, eta gure elkarrizketak euskara zirenez, ez da egon horrela ez da neurri bat txertatzeko beharrik izan. Pixkat kontu zibili, beti egoteko bi aukerak, batzutan dokumentu batzutan plantilletan eta adibidez, igual plantilla gazteleraz eginda, eta behintzatet jarri bi hizkuntzetan, eta horrela plantilla hori bete behar duenak, aukeratuko du ze hizkuntza erabili. Baina egia esan kasu hontan, desente era naturalean eman behar da. Gero hau gehiagora juteko eta benetako gazteleran askotan egiten den memoria guzti horiek eta dokumentazio hori euskaraz egiteko, horagian, pentsatu beharko genuke nola baiteko estrategia batean. Baina egungo egoeraren oinarria, guztiz naturala eta espontaneoa da. Oso ondo, Jon. Hemen utziko dugu. Eskerrik asko elkarrizketan parte hartzagatik, enpresarian telebistan, eta hurrengora arte. Oso ondo, ami esker osoa. Hemen bukatu dugu enpresarian telebistaren saio hau, badakizue, garra gaitazue sareetan, ondo izan.